Bueno, aurtengo sari banaketa ere, amaitu dugu, ezta? Baina ez nuke joan nahi hemendik zuei ipuin txiki bat kontatu gabe, bai? Nik aurre ipuina kontatzen dizkiet askotan, eta zuei ere hemen aprobetxatu zigande goizez bildu garela, eta mikroa dudala, eta funtzionatzen didala, ipuitxo bat kontatuko dizuet. Begira, bazen behin, beti izeneko txitxare bat. Txitxare txiki bazen, gris-grisa, tristea. Egun guztia negarrez pasatzen zuen. Ai, ni beti naiz, eta txitxare triste bat naiz. Ai, gris-grisa, itxusia. Eta niri gustatuko litzaidake beste zerbait izatea, ezakit agian, ipurtargi bat. Hori da, betik ipurtargi izan nahi zuen. Eta ipurtargi bihurtzeko, interneten begiratu zuen. Zer egin, ipurtargi bihurtzeko. Google. Ez eraz. Esan zuen, agian liburutegira joango naiz. Liburutegira joan zen, liburuak begiratu zituen, baina ez zegoen ipurtargi bihurtzeko inungo trukorik. Esan zuen, ChatGPT-ri galdetuko diot. ChatGPT, nola bihurtu ipurtargi? Ez eraz. Orduan esan zuen, badakit nire herrian bada azti bat, eta haren etxera joango naiz. Aztiaren etxeko atea jo zuen. Kas. Eta aztiak atea irekizion. Bai, zer nahi duzu? Eta betik esan zion, ai, azti jauna, beti dut izena eta txitxare triste bat naiz, eta gustatuko litzaidake ipurtargi bihurtzea. Eta aztiak esan zion, ez, ni oso lanpetuta nabil, basora joan behar dut belar bila, zu gelditu etxean, eta itzultzen naizenean, akaso, apika, denborarik badut, kasu egingo dizut. Eta bitartean zaindu ezazu nire barita magikoa. Beti antxe gelditu zen, aztiaren etxean, barita magikoa eskutan zuela. Eta badakizuen olakoak izaten diren barita magikoak, ezta? Makintxo bat eta puntan zer izaten dute? Izar bat, hori da? Eta beti antxe gelditu zen. Baritari begira, izarrari begira, tik-tak, ordu bete pasa zen. 2 ordu, tik-tak, 3 ordu, tik-tak, 4 ordu, tik-tak, Eta beti meriendatu gabe. Eta tripak horroaka. Ze gozea. Baritari begiratu zion esan zuen. Izar horrek galleta forma dauka. Pixkatu zeitu zuen. Izar honek galleta usaina dauka. Eta pixka dastatzen badut, mingainatera eta... Izar honek galleta zaporea dauka. Hankatxo bat jango diot eta aztia ez da enteratu ere egingo. Eta horrela xe. Ze goxoa, beste bat. Bai goxoa, beste bat. Barita guztia jantzuen, izar guztia jantzuen. Eta orduan beti gaixoa. Arduratzen hasi zen, aztiaren izarra jandut, zer gertatuko zait, agian mustro beldurgarri bat bihurtuko naiz, Eta lako batean, aztia agertu zen, zer gertatzen da hemen? Eta betik esan zion, azti jauna, nahi gabe zure baritako izarra jandut, zer gertatuko zait? Eta aztiak esan zion, zaude lasai. Gehienez, barrutik argia aterako zaizu, zoaz etxera. Beti, harrituta gelditu zen. Eta etxera bidean zijoala, buruari bueltaka eta bueltaka. Barrutik argia, ez dute zer ulertzen, barrutik argia. Iluna barra iritsi zen. Betik atzera begiratu eta hara non ikusi zuen bere ipurdian, argitxo bat pizten. Beti ipurtargi bihurtu zen. Eta egun horretatik aurrera oso zoriontxua da. Eta baldakizue, garrantzitsuena, zertarako erabiltzen duen betik bere ipurdiko argia? Ikusteko. Gauetan etxera berandu iristen denean bidea topatzeko. Lagunekin ezkutaketan jolasten denean lehenago aurkitzeko. Baina batez ere, gauetan, ohean sartzen denean, ipuinak eta liburuak irakurtzeko. Eta betik esan dit, aizu iraitz, esan, behasaindarrei, lortu dezatela argitxo txiki bat ohearen ondoan jartzeko. Ez da beharrezkoa ipurdian izatea, ohearen ondoan jartzarekin nahikoa da. Eta irakurri dezatela, gauero, amets gozoak izateko.
Txalo bero bat! Espero dut, eta badakit betirik kaso egingo diozuela. Ze idazle zoragarriak izateko, irakurle zoragarriak izatea ere beharrezkoa da. Eskerrik asko ona etortzeagatik, eskerrik asko idazteagatik, euskeraz idazteagatik, euskeraz irakurtzeagatik, eta eskerrik asko antolakuntzan parte hartu zuen guztiei, Leire eta Maiderri sari banaketan aritzeagatik, epaimaikideei, aneri, denai, guztiei, eta batez ere, zuei, idazleoi. Txalo bero bat!